behin bikotean, edo ni bakarri, guraso bakarra naiz, arauak gutxi gorabehera argi dauzkadanean, marra gorriak ere argi, eta hau da, lehenengo, garrantzitsuena dira segurtasuna, bai, segurtasun emozionala, segurtasun fisikoa, segurtasuna. Hori txikiak atxatzen daudenean hori igual argiago daukagu, ez? Nerabezaroan batez ere segurtasun emozionalaz ez dugu enbestetzen. Orduan, hori antolatzea garrantzitsua. Gero, beste batzuk izango dira errutinak eta familiaren kultura, familiaren balioen arabera. Hori familia bakoitzan ezberdin izango da. Prestatu gauzak negoziatzea. Zer bestela, txikitatik jasotzituzte aginduak, inposaketak, eta barne boterea mozten diegu. Ez dituzue aurretan erabet sumitsuak nahi ez da? Orduan, oreka hori topatu behar dugu. Nola ahaldundu, baina nola tinkotasuna eman. Eta tinkotasunak segurtasunak sortzen du. Orduan, Antonio Barriosanek esaten du, esaten badi dizuete, zea, munduko amarek txarrena zea. Orduan, buelta eman, eta esaten, bale, ondo. Frustratu behar dira, brometan da, baina, esanek, frustratu behar dira, ez duguna da, une oro frustrazioan bizi, beraiek ez du. Baina, bai, aurrari bariogu gatazkak egon behar dira eta egongo dira. Hori, unero igual ez, edo uneoro ez. Zamaritugu gatazkak, horiek pedagogikoki erabili, ze gatazkak nola maneiatzen dituzuen arabera, gero lanean, gero bizitzan, hori ingo dute. Txikiak ginean dana kopiatzea izuete. Dena bezaran igual ingo dute kontra den garen bat dutelako. Hau da, adinaren ezaugarri bat. Batzuk egiten dute kontra, batzuk dira, errebelea eta hola ikuste ditugu, ez? Aurka eta borruka eta, baina gero gustatu da, bai. Eta gero atzetik, bale? Nolakoak zineten?